Mila bosteun damabitik haratago, ez, eta tituluaren, liburuaren izenburua, ez, eta nik horrek esan nahi dut, nire ustetan badela momentua pixka bat oroitzapenetik haratago joateko, ez da. Mila bosteun damabin gertatukoari buruz asko idatzi da, inoiz baino gehiago ezagutzen dugu, oso liburu eta ikerketa onak argitaratu dira, gainera ikerketaz gain zabalpenean jendeak ezagutzen ditu, agertu diren datu berriak, egiten diren interpretazioak, hortan oso nabarmena da paktuaren iruzurra gainbera erori dela, ezta, eta nabarmena da jendeak badakiela ura konkista militar bortitza izan zela, ez. Liburu honekin planteatzen dudana da haratago joateko komenigarritasuna. Nire ustetan 2012 urtean ikusi dugu iraganaren inguruko irakurketen arteko lehia importante bat gertatu dela, eta Navarro espainolismo, hau da, Navarra foral eta espainolean nagusitzen den, edo horren alde nagusitzen den ideologiak atzera egin behar izan duela. Eta hori oso nabarmena da, ez da erresa, eta ez da askotan gertatzen hegemonikoa den bloke politiko-sozial batek atzera egin behar izatea beren irakurketa historikoan. Eta hori gertatu da, eta hori herriak lortu du. Hau ere oso importante da, 2012 urtean gertatu da izugarrizko lehia, eta konkista ospatu nahi zutenek atzera egin behar izan dute, eta ez dira gai izan kalera ateratzeko, beraiek atera behar zuten kalera, nolabait konkista behidinkatu hori eta ustezko paktu hori ospatzeko, ez dute egin, gu atera gara kalera, eta atera gara kalera beren bertsioa salatzera, eta esatea ezetz, konkistatu gintuztela, herri konkistatua garela, eta bizirik jarraitu nahi dugula, ezta? Erronka da urrats berriak ematea, ezin gaitezke gelditu 1512 begira, ezin gaitezke gelditu iraganari begira. Oso beharrezkoa da oroitzapen historikoa berreskuratzea, baina gure erronkak ez daude iraganean, oraingo egoeran eta etorkizunean egongo dira. Nik planteatzen dudana da, bakigu navarrismotzat hartzen dela Navarra foral eta espainola hori defendetzen dutenen ideologia, ezta? Baina hori da beraiei interesatzen zaien terminologia. Benetan ez direlako navarristak, beren esparru politiko nagusia ez delako Nafarroa, Espainia baizik. Beraz, beraiek Nafarroa aipatu, baina Espainiari buruz ari dira. Horregatik nik pensatzen dut termino bezala askoz egokiagoa dela Navarro espainolismoa. Da, Nafarrak direlako, hortaz ez dago zalantzarik, baina espainolistak batez ere, ezta. Horiek hegemonikoak dira Nafarroan. Zer esan nahi du hegemonia nire kontzeptuaren irakurketan? Hegemoniak esan nahi du talde batek mundua eta nortasuna ulertzeko modua bilakatzen duela jende guztiena. Hau da, lortzen dutela jende guztiak ontzat hartzea benetan talde txiki baten interesen araberakoa dena. Hori da hegemonia, ez? Talde batek lortzen du bere munduaren bizioa eta beren interesen araberako bizioa denena izatea edo gehiengoarena izatea. Horregatik hegemonikoak dira. Zergaitik? Zer da Navarra foral eta espainola? Gutxi batzuen interesen araberako montaia edo statusa edo panorama edo eredua deitu nahi duzuen bezala, ez? Baina berriz beraiek zer lortu dute? Lortu dute indarrari esker besteak beste, baina lortu dute jende asko pentsatzea interesatzen zaiola Nafarroa hori, ezta? Eta hori gezurra da, baina hori da beren hegemonia, ezta? Hegemonia horri egin behar zaio aurre. Hemen kontua ez da UPN gobernatzen duela eta beste norbait jartzea. Hegemonia hori, hau da, beraien nagusitasun hori aldatzen ez dugun heinean gauzak ez dira asko aldatuko. Egon daitezke aurrerapenak, eta aurrerapen horiek ez dira baztertu edo gutxietzi behar. Ez, baina hemen sakoneko aldaketa baten funtsa hegemoniaren afera dago. Beste hegemonia lortu behar. Zergaitik, hegemoniko den indar baten nagusitasuna ez da desagertzen bestelako hegemonia alternatiborik eraikitzen ez den bitartean. Ez da aski beraien kontra aritzea, beraien ordez eraiki behar da beste hegemonia bat. Nolakoa? Nire ustetan Euskal Herriaren ereduaren araberakoa, hegemonia aurrerakoia, demokratikoa, bestelako hegemonia bat, ezta? Nola lor dezakegun Navarro espainolismoaren hegemonia hori gainditzea. Eta beraz, hegemonia alternatiboa, beharrezkoa den hegemonia alternatiboa nola eraikitzen dugu. Nik planteatzen dut indarra bildu behar direla, zerumoa partekatuak jarri behar ditugula mahai gainean eta elkarrekin lortu behar dugula hori.